Kaixo laguntxoak, zelan etxean? Ni hemen nire etxean, ni alaitz naiz kurkulusetan kultur elkarteko partaide bat. Agian batzuk ezagutzen nauzue, baina beste batzuk ez. Ze ni dramatizazio irakaslea naiz, baina agian zuek zaudete bandrearekin edo estitzurekin. Baina aurreko egunean bildu ginen eta pentsatu genuen zer egin dezakegu gure laguntxoak eta gure ikasleak ondo pasatzeko. Eta esan genuen, badakigu, bidaliko dizkiegu, jolasak egiteko etxean, egiteko gurasoekin, aizparekin, anai txikiarekin, bai! Eta orduan, pentsatu duguna aste honetan egiteko, izan da, mimoa! Horregatik noa horrela jantzita. Ariketak egiteko ez da beharrezkoa horrela jantzita joatea. Baina nik pentsatu dut, holako gauzak nituen ez etxean, mozorratzea erabaki dut. Bai? Ze, guapa nago, ezta? Pentsat, arraro. 3 ariketak proposatuko dizkizuet, bale? 3 ariketa jolas, bai? Egiteko etxean, asmakizunak egiteko, bale? Orduan, lehenengo izango da kutxa magikoarena, bai? Horretarako zer behar da? Noski, kutsatxo bat. Hemen deko zuen nire kutsatxoa, bai? Eta zer egin dut nire kutsatxoa? Pues egin dudana izan da, sartu gauzak. Orduan dauz, gauzak beteta, bai? Orduan, zuek egin dezakezuna, da sartzea, nahi dituzuen gauzekin. Eta gero, atera barik, bakarrik keinuakaz, antzerkia egiten, besteok asmatu behar dute zer dagoen barruan. Nik adibide bat egingo dut, bale? Asmatzen duzu, Zer da, barruan dagoena? Zer pentsatzen duzue? Ez jakin. Bai, horixe da, txupatzuz bat, asmatu duzue, ze ondo. Erreza izan da, ez da? Zuek holako gauza bat egin behar duzue, etxean, eta zuen gurasoek, eta holan asmatu behar dute. Bai, ederto, hori da, lehenengo ariketa. Bigarrena. Horretarako behar dugu makiltxo bat, bai? Nik erabili dudana izan da hauze. Hauze ez da makiltxo, hauze da makiltxo. Baina, hau, hemen zegoen, guztio dekozu edo erratzaren bat edo lako zer, eta kentzen duzue palua, eta paluarekin egiten duzue ariketa, bai? Guztio dakigu hau makilla dala, ez da? Bai, nirea superpolita da, ez da, kolorintxua, boi. Pentsatu behar duzue, hau beste gauza bat izango belitz, eta antzesten besteok asmatu behar dute, bai? Ea pentsa dezagun, badakit. Zer da? Baietz, badakizuela. Bai, aterki bat izan da. Zuek pentsatu behar duzue, zer gura duzue izatea, eta egin, bai? Eta orain, azkena, 3. Zaiena. Ez dala zaila. Pentsatu behar duzue animali bat. Nahi duzuena, arriskutsua, edo polita dana, edo zure gustokoena, eta antzesten, erakutsi behar duzu ze animalia den. Baina ezin duzu egin, isilik egon behar da. Nik pentsatuko dut bot. Badaki. Zein izan da? Ez dakizue. Igual, batzuk laguntza bat behar duzue, ez da? Pistaren bat. Horretarako morrazki polit bat egin dut, bai? Egin ditut animali batzuk ezberdinak, eta bat da nik egindakoa, bai? Hurbilduko dut zuek ikusi ahal izateko. Beitu.
Ze uste duzue? Izan dara kokodrilo bat? Edo dinosaurio bat? Izan da lehoia, baiet. Super ondo egin dut, eta zuek asmatu duzue fijo baiet. Bai. Ba hori izan da dana. Beraz, urrengo astean, beste jolas batzuk bidaliko dizkizuegu. Bai, bilduko gara guztiok, Estitxu, Andrea, eta pentsatuko dugu hauza super divertigarria zuekin egin alizateko. Eta zuek zuen etxean baita egin alizateko. Zaindu, bale? Agur, laguntxoak!